beti zure sarrizatik dituzunak lurrean gure biziaren zaintzaile izan ditzagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Udaketa bat izan zen zelua. Nikele eta bere aingeruen burrutara deitu zuten erensubea. Burrutatu ziren erensubea eta bere aingeruak, baina ez ziren nagusitu eta geroztik ezen tokirik izan haientzat zeruan. Amindu zuten nubera erensubea handia, deago eta Satan elizan aspaldiko zubea, mundu osoan iluratzen duena. Amindu zituzten nubera haren aingeruak ere harekin batera. Eta oio hauki bat entzun duen zedutik. Orain etorri da Satanena, gure jainkoaren indarra eta erberetza, eta bere Kristoren ahalmena. Amildua izan baita gure senideen salatzailea, gure jainkoaren aurrean gaur eta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute bildotzaren odolaz eta eman dute aitormenaz. Bere bizia ez daitute izan maiteago heriotza baino. Poztu zaitezte beraz zeruak eta haietan bizitzeratena. Jauna esana? Eresi egingo dizut jauna aingeruen aurrean. Jauna, Dios ez dizkizut eskerrak emango. Nire hitzak entzun dituzulako. Eresi egingo dizut aingeruen aurrean. Auspestuko naiz zure jauretxe santuan. Eskerrak emango dizkio zure izenari, ona eta leiala zeralako. Zure hitza bai du, zure izena egin handiago. Otsein duzunean, entzun induzun, eta nire diozean kemena hilatu duzu. Eskerrak eman bezaizkizue jauna nurreko errege, zure ahoko hitzak entzutean. Ospa bitzate jaunaren bidea, handia da jaunaren birtaia benetan. Eresi, Egin dut jauna, aingeruren aurrean. Aleluia. Aleluia, aleluia. Gorezazue jauna haren udari talde guztio, haren nahi egiten duzuen zerbitzari guztio. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Handiatan Jesusek Natanael beregan etortzen ikusi zuen eta esan zion. Hona hemen egiazko Israeldarra, azpikeriari gabea. Natanaelek esan zion, nondik ezagutzen duzu. Jesusek erantzun, Felipek zuri dei egin baino lehen, pikupean zeudela ikusi zitudanik. Natanaelek erantzun, Rabbi, jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zitudana, esan duzudalako sinisten adezu. Hori baino handia hori ikusiko duzu. Eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzuen, eta jainkoaren aingeruak gora eta bera gizonaren semearen gainean. Jaunak esana. Urtero bezala, hementxe dugu gure aingerua. Hainbeste mendeetan gure herriak bisitatu izan dituen irudi errau. Hementxe daukagu eta guretzako horren esanguratsua dena. Bere presentziak gogorazten digu alde batetik Paskoa. Beste batetik ere gogorazten digu jainkoa. Bere urteroko mezua, behin eta berriz errepikatzen diguna, edozen egoeratan, edozen garaitan, urtero gogorazten diguna Samiele nor jangoikoa bezala, inorez jangoikoa bezala. Hoxera gure aingeruak urtero gogorazten diguna. Naiz eta munduan jainkoa aztu, edo alde batera utzi, edo existituko ezpalitz bezala bizitu, aingerua gogorazten dugu jainkoa dela lehenengoa, jainkoa dela handiena, jainkoa
beharrekoak egin gaituela eta bere premia daukagula. Horregatik, gure mundua, hain zuzen ere, gure mundu moderno honetan, batzutan jainkoa pixka alde batera utzita ere, aingeruak gogoratzen digu hori ez dela bide zuzena. Jangoikoa ezinbestekoa dela gure existentzia, gure izaera, ez delako kasualitate huts bat. Baizik eta jangoikoak egin gaituelako biziera, existitzen bera, eta hoxera ere aingeruak gogoratzen nahi diguna. Ez gaitezen liguratzen utzi beste edozein bizimodu, ideologia, bizitzeko pentsamolde edo izango denarengatik, baizik eta beti gure jangoikoa lehenengo tokian eduki dezagun. Beti da beharrezkoa mezu, baina gure garaietan eta gure esan dezake Europa Occidental honetan are beharrezkoa dugu mezu hau urtero entzutea. Bestetik ere, gure ingelu honek halako esan dezake zeinu polita erakusten dugu, halako ezaugarri berezia. Beti sami ikusten dugularik, orgoia bezala, orgoian ezpata flamígero bat eskutan dutela agertzen zaigu. Bestetan lanza bat edo bestelako armaren bat eskutan dutela. Batez ere, burruka espirituala, bataia espirituala nolabait ere irudikatzeko. Beharrak kontra gaizkiaren kontrako bataia hori. Gure ingeluak ez du inongo armarik. Inongoan aita santu berriak, Leon Amado Barenak, hoxe batu zuen. Pake desarmatu bat nahi zuela. Eta hoxe eskatzen zuen. Eta gure ingelua hortan entzindari du. Pake desarmatu bat, berak erakusten dugu bakarra da, Jesusen gurutzea. Hain zuzen ere, maitasun eta pake eta elkartasun ikurra den Jesusen gurutzea erakusten dugu gure ingeluak. Eskatzen diogu hala izan da dira. Arki dezagula Jesusen maitasunean, Jesusen salvazioan, arki dezagula benetako pakea. Bai gure bihotzetan, bai gure etxeetan, bai gure herrian, baita mundu zabalean ere. Eta egin ezaguren gure eskariak. Gure hormaloarena, gure itasantuaz, jainkoak bere indarra, bere grazia emantzizkion, eskabezagutu jaunari. Entzunalda gure eskariak. Eta gure herriko itakoak ere gogaratuko diguz, guztik jaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin dezaten, eskabezagutu jaunari. Entzunalda gure eskariak. Entzunalda bihotzez egiten dizkizun eskariak Jesu jaunari. Amen. Gure odol zapalekin eskatzen dizugu jauna, goresten opari hau, onar ezazu, aingeluek zure hitzaren aurrera eramanik eta egizu guretzat sakramentu salbagai. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jaun zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihozak. Jauna dauzkagu. Eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egokia bai eta zuzen. Non nahi eta beti zuri eskerrak jauna eta guztiz santu jangoiko guzti du beti eko horri. Eta zure onditasuna gorestea, zure ingeluak eta goi ingeluak ospatzea, beroiei ematen diegu ospeak zu goresten zaitu jauna, eta hoirei etortzen diegu edartasuna, zu neurrigarekoa zerala erakusten digu. Eta izaten guztiak ondekoragokoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beroren bitartez du aingeluen taldeak zure santutasuna goresten. Eta haiekin batera guk ere pozik adoratzen zaitugu bihotz batez kantari. Kanta Hosanna,
eta oro guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzeraziko ala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalgo berdin kabizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok hortatik, hau nire odolaren kabizaratan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu hau nire horretari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari hartu dituzulako, eta apali eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure deliza, eramazu gaitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzalerekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean gure sendeak eta hildako guztiak aritzazu zure orpegiaren argitan. Erruki zakizkitu arren guk guztio betiko bizitzen itxedezagun jangoikoaren ama Maria Goatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guzti glori Espiritu Santuarekin batean, ost eta gintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bidur gabe esan dezagun. Gure kartzelan santu izan begizure izan, eta begizure errenoa, egiten izan gaiatzua ezera horregare, emaitzuga urunetako horiak, barratu bezuak, gure bezuzonien barkatzen digun ezero, ez gaitzuzen zartera martzen, Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, ebai duzu pakea gure gugotan. Zure errukiak esker pekatutik garran bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zaila gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure senada apostoluin pakea guztien dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa denez eta eman zure elizari pakea eman batasun. Errege biziko izerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure pakea. Amen. Angolikoaren bihotza, Zuten zen duzukaren negatua, errotik jauna. Ona hemen jangoikoaren bihotza munduko bekatuak egin zituena zorion suak jaunaren maila dituak. Amen.
bezala eta zure ingeruak zaindan ditugula, aurrera egin dezagula gure salbameneko bidean, Jesu Kristo gure jaun, batez. Amen. He